Buenos días, vamos a dar comienzo a la rueda de prensa de la película Home for Christmas. Tenemos con nosotros a su director, Ben Hammer, las actrices Nina Andresen-Bold y Jessica Pellegrini. Pellegrini dugu, eta Thomas Onstrun antzezlea. Eta hemen prest daude zuen galdera erantzuteko. Hemen lehen hilaran badugu galdera bat. Kaixo, egunon. Filman ikusi ditugu topaketak, ez topatzeak, patetismo dosi batzuk ere ikusi ditugu. Gustatuko litzaidake jakitea zuzendariak horrela ikusten duen Gabona, Eguberria edo bere ikuspegia propioa du. Ea liburuen ote zegoen toke horiek ez, enkontru, desenkontru horiek ea hortzeuden. Bueno, galdera asko jarri dizkidazu batera, egia esan. Bueno, hasteko. Kontakizun laburren liburua 12 ipuin zituen, eta nik 6 zazpi hartu nituen, eta nik pixka bat moldatu nituen, gero sarrera bat ere bazuen, epilogo bat ere bazuen liburuak, eta zegoen historia pixka bate lotu egin nuen, baina uste duten nahiko leial izan atzaiola liburuaren edo egilearen ikuspegiari, Eguberriari dagokionez hain zuzen ere jende desberdinak, bere bizitzen maila desberdinetan daudenak, bai. Eta zer esan dezaket, oso jende desberdina agertzen da filman, oso egoera desberdinak dira guztiak, ezin dut esan, batzuk bai, batute nola baita esateko, nik Gabonarekiko dudan sentimenduaren zati bat, baina bai, hori da erronka, ez? Horrelako filmat egiten duzunean ipuin laborretan oinarrituta, horrek badu bere erronka, ez? Ezin duzu oso sakon jo pertsonaia bakoitzean, baina pertsona bakoitzak ematen du irudi orokorrago bat Gabona ikusteko nolakoa den bakoitzarentzat, eta horrela istorio orokor bat edo general bat sortu dezakezu, hori zen nire helburua behintzat. Bai, berbada erantzi dezaket. Jendeak, euneko 80 jendearen euneko 80 espektatiba handiak izaten ditu Eguberriak, eta askotan ez dira betetzen, guk ze presioa asko egoten da Eguberri inguruan, ematen denak pozik egon behar degula eta kontentu egon behar degula, baina sufrimendua asko badago, eta mundu guztiak bere motxila dara matzean, ez, bere gauzak ditu barruan, eta ematen du Gabona iristen denean badana mila zatetan hautsi egiten dela, bai, ze esan genezake oroar historiak ez dute zer ikusirik Eguberriarekin, urtearen edozen sasoitan gertatu daiteke, baina uste dute Eguberriaren markoan sartu daitezkela kontakizun guztiak, ipuin hauek guztiak, jendeak badaki zer egin behar duen edo ze espero den, eta askoz auskorragoak izaten gara horretan, ze espero du, jendeak gugandik gehiago espero duela, beraz uste dut oso marko ederra dela, oso ingurun eder batean, eta zerbait gehiago esan nahi nuen jendeari buruz, gauza unibertsalagoak esan nahi nituen pertsonai buruz. Galderak mesedez? Hemen berriro lehen hilaran, mesedez eta atzean ematen du ere badagola galdera bat. Bain, galdetu nahi nioke zuzendari hori epilogoa eta zergatik etorkinen kontakizun hori. Ze kanaletan bi omen da? Bai, ederki, orain bai, entzuten dut. Bai, ederki, epilogoa eta aurrekaria eta sarrera. Bai,
sarrera dagoeneko, ipuin laburretako batean zegoen. Eta uste dut nolabait saiatu nahi nuela askoz ere ikuspegi hobeago ematen, hori zen ere ideia behintzat. Hau da, ipui laburrak liburuan agertzen diren bezala oso lotuta dago Norvegiako herri txiki batekin, eta nik nahi nuen, gauza unibertsala kontatu, oso toki espezifiko eta egoera espezifiko batzuetatik, nik beti egiten dut hori nire filmetan, baina nahi nuen errefuxiatu eta gokienez lotu egin nahi nuen kanpoko munduarekin, eta hor sartu nahi nituen ere bai. Kaixo berriro. Ipuin desberdinak dira. Nola plantu zenuen muntaia mesedez? Esango atzen idake. Muntaia egiteko orduan, nolabait, ipuinak hautatu nituenean liburuaren barruan, saiatu nintzen niri gehien gustatzen zitzaidan, hau da nire bihotza erabili nuen ura hautatzeko, baina maila jakin batean, momentu jakin batean noski lotu egin behar nituen ipuin guztiak, eta nolabait mihiztatu egin behar nituen guztiak, beraz oso kontu handiz planeatu nuen edo egin nuen plangintza, eta uste dut azken bertsioa guk esperotakoa zela gidoia idatzi genuenean, baina hala ere noski beti horrelako lan batean sartzen zenean, muntaia egitera sartzen zenean, beti gelditzen da tartetxo batez, beste ipui batzuk pixka bat zabaltzeko edo edatzeko, baina uste dut guk espero bezala atera zela filma, guk horrela filmatu nahi genuela alegia. Nik oso planifikazio zehatza egiten dut, beti. Gustatzen zaite, pentsatzea pixka bat buelta batzuk ematea. Noski, gero libre ere banaiz, norbatekin ideia hobeak eskaintzen bali badizkit, edo improvisatzeko ni ere muntaian ibiltzen naiz, beraina, uste dut guk espero bezala atera dela, guk horrela nik idatzi nuen gidoia. Gainera, eta muntaia uste dut ere bai hor bere genioa erabiltzen duela, gogoratzen naiz estena batzuk egin genituela, eta batzuetan pentsatzen genuen, hau da guk benetan, bete-betean asmatu dugu orain oso ondo sentitzen gara, estena hori nahi genuen. Eta berbada gero ez da gertzen filman, gero berak baduelako zein den temperatura egokia bere esena ere badu, eta berak badakiz zer esan nahi duen, beraz aukeratu egiten ditu beti estena zehatzak benetan kontatu nahi duen kontakizuna kontatzeko. Berak erabiltzen du aria josteko, oso interesgarria izan da Thomas Nin eta Jessicaren kontakizunaren berri matea. Jessicak ez du filma ikusi, beraz Ninek eta Thomasek ikusi dute, eta Jessica da Thomasen emaztea egiazko bizitzan, beraz horren pixkat beldurtuta gaude. Oso urduri nago egia esan. Ez dakit etxera joango naizen hemendik, agian dibortzatu egingo naiz, joan aurretik. Baina, berak noski badaki gidoia zein den, eta hori ere erabili egin genuen, Elizan estena egin genuenean, pañueloaren estena egin genuen. Horregatik ez gaude eskutek hartuta, Jessica hemen dagoelako, horregatik nago ni ere hemen eserita, erdi italiarra naizelako, eta arrazi badago ere ni hemen eserita egoteko. Beti esaten da, egu berri egunean denak askoz ere zintzoagoa garela, etnia hori topiko hutsa da, ze gero egu berria pasa eta denok bueltatzen gara gaiztuak izatera. Edo, erdipurdikoak esan dezagun. Beraz, nik nire buruare galdetzen diot ea filmarekin esan nahi duzuen Oraindik ere bihotza duen jendea badagola urte osoan zehar, baina egun horietan bakarrik esnatzen dela edo esaten zaigula bihotza. Gero ere, atentzioa deitzen dit, hemen daudela hiru protagonistak, filmaren parte hori niretzat kanpo dagoen historia, hau da, filma oso dramatikoa da, tentsio handia du, eta gero badator filmaren zati hau
non ikusten dudanez azpimarratu egiten duzue, protagonistak hemen baitaude, eta guztiz kontrakoa da, umorea da, parre egiten duzu, ondo atera edo gaizki atera. Nik uste dut gainera ondo ateratzen dela, ze hirurek badutelako nolabaiteko konplizitate bat. Yeah, I don't know if I understood the question. Ez dakit oso ondo ulertu dudan galdera, egia esan. Yeah, again, Uste du guk pertsona hobeak izan behar dugula Eguberritan, bueno, nik hori zelantzan jartzen du, behar bada saiatzen gara pixka bat gehiago zintzoagoak izaten, baina esan dudan bezala gauzak oso asko komplikatzen dira Eguberri garaian, eta batez ere jende askorentzat, benetan ezin dutenak espektatiba guztiei erantzun. Eta, baina niretzat Eguberriak bi alde ditu, batetik familiarekin, lagunekin elkartzen zera, janari ona jaten duzu, eta beste alde batetik alderdi komertzialak eraso egiten dizu. Eta hori ez dut uste oso ondo dagoenik, aurrekin beti opariak azpimarratzen dira batez ere, beraz niretzat oinarri hori edo histori hori, nahiz eta ez deskribatu filman, nik uste dut horratzean dagoen guztia guk gainean dara magula, ze Eguberria delako. Orain Eguberria ikusten dugu aurretik, baina uste dut hurbiltzen ari garenean eta filma aurkezten denean, eta Eguberria iristen ari denean askoz ere gertuago sentitzen garela, eta Eguberriak dira, ematen du Disneytik ateratako zerbait orain, ematen du maitagarrien ipuinak direla, nik uste dut Eguberri hau benetako jendearekin konektatzen dela, eta sentitu egin dezaket nik horrela dela, benetako jendea, naiz eta ordu bakar batzuk izan, Eguberriko ordu bakar batzuk izan, ez bakarrik Eguberria dilako, gizakiak direlako ere bai, eta niretzako proiektu osoa lehenbizi gizakia izan behar duzu, eta bigarrena, Eguberria dela, baina garrantzitsuena hemen da pertsonak direla jokoan daudenak, ez dakite erantzun dizudan galderari. Eta bizitza gogorra da, bai, eta min ematen du bizitzak min ematen du, eta ados nago zurekin, uste dute ahalik eta zintzoena eta onena izaten saiatzen garela Eguberritan, eta zintzotasun onena aurkitzen saiatzen garela, baina naiz eta urte osoan zehar urrun sentitzen dugun, baina Eguberrian ematen du, espektatiba batzuk daudela, saiatzen zara gauzak ondo egiten ez, zure erronka dena delakoa izan. Joan den urtean, ze gatazkak dituzun alde batera utzi, eta ematen du Eguberritan gauzak zuzen eta ondo egiten nahi dugula. Baina noski ez dugu inoiz beti lortzen. Sí, un segundo, por favor. Proa, mesedez. Volver a... También quería... Bai, aipatu nahi nuke ere bai, hiru protagonisten historia hemen daudenak, ematen du pixka bat atera egiten dela filmaren leitmotibetik. Dramatikoagoa da, intensoagoa da. Zergatik hautatu duzu ipuin hori eta sartu duzu zure filman? Iruditzen zait oso ondo dagoela ipuin hori, ze adierazi egiten du pertsona hauen bizitzak familia bat da, aita emaztea, eta gero hor badago bere maitale bakartia, nolabaiteko familia ere baduena, baina bakarrik dago, eta nahi du kostara kosta familia bat izan, eta hori nolabaite pertsona batzuen zirkuloa alteratu egiten du, aldatu egiten du nolabait, niri noski ipuinak gustatu zitzaidan, eta horregatik hautatu nuen, baina baita ere zirkuloa osatu egiten du eta adierazi egiten du gainera pertsona askoren bizitza nolakoa den gaur egun. Bai,
maitatua izateko goseak indar oso handia da, indar bultzatzaile oso handia da, eta mugitu egiten gaitu gainerako historiarekin batera. Bai, eta gaina kostatu egiten da zerbait, hau da, harreman hori betetzeko beste harreman bat zuntzitu behar da. Beraz, hori askotan gertatzen da gutxienez adin horretan zaudenean. Jendeak gaur egun nire adinean askotan zure bigarren familia hasten duzu, eta gero, eta normalagoa da hori gertatzea, bigarren familia bat hastean nire adinean, beraz, hau da, honek hau adierazten du, nik ez dut filma ikusi, beraz ezin dut hitz egin nola esartzen den ipuin hau barruan, baina badakit nolakoa den filma, eta uste dut bere berak seriotasuna eta humorea nahastea ere helburua duela. Seriotasuna serioagoa izan da eta humorea, askoz ere humoretxoagoa, bi gauzak behar dira, nik hori da pentsatzen dudana. Hi. Here. There. Hemen. Zer iruditzen zaizu filma hemen Donostian aurkeztea? Ezaugarri batzuk ikusten aldituzu, nolabait zer ikusia, zergatik erakutsi nahi izan duzu film hau hemen Donostian? I didn't get it. Ez dut ulertu. I mean, if you see ezaugarri bereziak alditu Donostiko zinemaldiak, nolabait zerikusia duenak zuk hemen filma aurkezteko gogoarekin? Ez dakit. Ezin dute ezein zinemaldirekin lotu edo ezein herrialderekin, nik egia esan ez dut horrelakorik ikusten. Ez dut pantailaratu oraindik, bai pantailaratu dut, baina lehen pantailaratzea gaur egingo dugu publikoarekin gaur gauean, eta noski interesgarria da ikustea nola publikoak erantzuten dion, eta nola harrapatzen duen filma. Baina bai, noski, beldurraz ere banago, noski, negozio arriskutsua da, baina horregatik egiten dugu ere filmak ez. Donostia egia esan hiri ederra da zinemaldi baten egiteko, berriro ere etorriko nintzateke. Hola, buenos días. Kaixo, zorionak filmagatik, nik bueltatu nahi nuke nire lankideak esan duen horretara. Nik filma bizi izan dut kontrako moduan. Niri dramatikoena iruditu zait eta itxaropen gutxiena duena hori iruditu zait. Gainerako historiak iruditu zaizkit, Belenen bezala, gaizki hasten dira eta ondo bukatzen dira, baina hau da ere zinemaren magia bakoitzak bere irakurketa egin dezakela. Yeah, maybe that's... Bai, behar bada, nola baiteko, bakoitzak bere historian du eta bere bizitza du, pentsatzen dut, baina baina nik uste dut beste historiotan ere gertatzen da, niri liburuaren egilea hori gustatzen zait, horregatik gustatzen zait niri liburua. Hau da, nolabaiteko historia irekiak dira ere bai. Naiz eta jende hori nolabait beraiekin konektatzen duzu, nik uste ditut historioak irekiak direla eta amaiak ere irekita daudela. Eta gustatzen zait benetan, zuk nolabait bukatu dezakezu, nahi dezakezu, edo konexio bat egin dezakezu historioekin, baina esan dudan bezala, behar bada, hau, zuk gehiago senti zenezake bat beste baino garratzi gehiago duela, baina ez, sentimendua bentsat horrela da. Diteke ezkondutako bikotekideak asko dutela hitz egiteko ondoren, Eguberri ondoren. Bai, seguruan ez egingo dute, behar bada filma ikusi ondoren ere, ikusiko dugu.
Kaix, lagundu mesedez. Esan dute, ez duela filma ikusi, baina zuek biak ze iritzi duzue gainerako ipuin ze orain ikusi duzue, eta esan duzue, gurean gehiago gustatu zaigu gure kontakizuna. Bueno, zure burua pantailan ikustea, egiten ditugun gauzak egiten ikustea filma, ez da eguneroko esperientzia bat zorionez, baina esan dezaket, ez dezaket gehiagik esan nire antzezpenaz, baina uste dute filma oroar, film zoragarria dela berekin lan egin izan dut lehendik, eta uste dut berak badakilea seriotasuna eta humorea nahasten, eta benetan izugarri gozatu dute filma, ezin dezaket esan historia bat bestea, baino gehiago gustatzen zaidanik. Nik uste dutenak oso ondo lotzen direla eta alkartzen direla osotasun bat sortzeko. Tomasek egin du Kitchen Stories nire filmetako pertsonaietako bat egiten du, aulki baten dago eserita dago bestei begira, beraz zerbait desberdina eman beharnean nion egiteko, eta lortu nuen bai. I also Bai, nik ere, filma Toronton ikusi nuen, eta, zu pantailan ikustea, harrigarri, arraro xamarra da, zure burua ikustea, bai, gaina, hainbeste ikustea, oraindik ere, harrigarriagoa da. Ikusten da, zuk parte hori ez duzula ikusten, inoiz ez, baina, atzera egin da, eta filma osotasunean hartuta eta ikusita emozionalki oso unkituta sentitu naiz, eta oso nire lankidei deitu nien, eta esan oso ondo antzezu zutela, eta historiak zirela oso lorgarriak zirela. Sentitu egiten dituzu, ukitu egin dizakezu, zure burua errekonozitu egiten duzu. Ni ez nago dibortziatuta, baina ikus dezakete frustrazio hori ezin duenean bere seme-alabekin egon gabonetan. Gauza asko, emozio asko nik uste dut sentitu eta errekonozitu egiten dituzkela, ze denok emozioak ditugu, eta nik uste dut oso esperientzia ona izan dela, eta oso arro sentitu naiz, eta oso esker honekoa sentitu naiz film honetan parte hartu izan dudalako. Bentekin momentu handia, une oso handia izan da, baina nik ere esango nuke, nolabait ez dela Eguberriko filma bakarrik guk espero genezaken moduan, baizik eta erreferentziazko filma, Gabonari erreferentzia egiten dion filma dela. Hau da, zer da Gabona, hau da, zer da Eguberria? Etxean egotea, zer da etxea jendearentzat. Nik uste dute filmarekin lan egin genuenean, gero eta gehiago konturatu ginela, antzegola, Bibliako kontuak ere antxe agertzen zirela. Niretzat, pixka bat izenburuari erantzunez, etxea da gure bihotza dagoen tokia. Hori laburtzeko modu bat izango litzateke. Galdera gehiago, hortxe, bat. Han eta gero beste batan. Zorionak, filmagatik, esan nahi dut. Zure filma ikusi dut eta den asinetxi dudala oso erraz ikusten da eta oso ulergarria da. Baina galdera bat, zuzendariari galdera batekin nahi diot. Nola zein da zure lan sistema antzezleekin, batez ere rol sexuala duten antzezpenekin. Nik ez diet esaten nola egin behar duten. Beti nahiko parte zaila izaten da eszena sexualak egitea, biluztasuna agertzea zaila izaten da. Beraz, alik eta errezen egiten saiatzen naiz, eta ekipoaren zatera baino eski alik eta errazen izan dadin. Nik uste dut hor gakoa dagoela
noski modu profesionalera egin behar dela, baina humoreare erabilia behar dela. Izugarrizko parreak egin genituen, egoera horretan zer nahi duzu ba. Baina ez da divertigarriara egitea ezazula pentsa. Suediar zuzendaria Bubitebak berak esaten zuen, bai, ederki biluztasuna duen esena bat egiten badugu, orduan ekipo osoak ere bilutsik egon behar du, zoragarria izango litzateke denak platoan bilutsik egotea. Sentitu dezaken elkartasuna, antzezlekin ez genuen noski horrelagin. Baina zu eta argazkilaria zeuden eszena eginenean, baina gero denok joan ginen beste gela batera eta gainerako ekipoa pantalla begiratzen ari zen. Bueno, hori da, garai modernoak dira. Bai, esan zidatenean bentek filma honetan nahi ninduela, berri honak eta berri txarrak ziren. Oso ondo, oso pozik nago, bent Hammerren filma batean izango naiz, zoragarria oso ondo. Baina, biluzik egon behar duzu, bai, txantxetan ari altzara edo zer. Baina, egia esan panikoa ere sentitu nuen. Orduan dieta egiten hasi nintzen, futina egiten, eta azkenean 10 kilo harrapatu nituen, eta ez da ondo aterako, beraz, ni benetako ni izan beharko naiz, eta erakutsi nire burua den bezala nire gorputzaren parte guztiekin. Helburua hori zen egiazko jendea filman, beraz, eszena egin genuen, eta bent oso zuzendari zoragarria da. Konfiantza osoa izan dezakezu beregan. Ez du sexua erabiltzen dirua egiteko besterik gabe. Konfiantza eskaintzen dizu, eta parte batean ikusi da, oso parte importantea zelako, ikusi nola maite duten elkarre bikote honek, eta iritsi ginean filmatzeko egunetara, eztabaidatu genuen zer nahi zuen, eta filmatu behar genuen egun bertan, koreografia pixka bat itzen genuen, kameramen egongo da, hau ikusi nahi dugu, beste ikusi nahi dugu, eta orduan kamerak atzera egingo du, eta hau ikusiko da. Beraz, hori nahiko, gu konfiantzan genuen, ez dugu pentsatu beharren zer egin behar dugun zehazki, beraz, nahiko ondo zegoen. Eta erropak kendu genuen, jantziak, eta guk, mozor bat generaman, ezin zen ikusi, baina eszenak generamanean, galtza, aragi koloreko galtza, barko galtza genituen, edo barko erropa, eta gero, norbateko espadarapo batekin lotzen gintuen erropa hori, koloretakoa, eta ematen du biluzik zaudela. Baina orduan, besteri begira geunden inolako etzen ezertxore ikusten, zinta horrekin, jantzi horrekin, eta orduan ematen zuen gorputza nahiko desitxuratua zegoela. Eta hori benetan elkarri begiratu genion eta oso arraro sentitu ginen, nahiko Barbie batzu bagina bezala. Eta agian nintzen zorionekoa, ze kendu genuenean zinta, espadarapoa, nik ez dut hainbeste hile gorputzean tomek bezala. Ematen zen Brasildar hori zerakin argizariekin egiten den depilazioa zela. Beraz zinta kendu genuenean, nik gela batean egoen. Eta entzuten nuen beste gelan, Tomas Karrasika espadarapoa kentzen ziotenean, beraz. Ni izan nintzen hemen zorionekoa. Bai, noski ondo dago oinarritzea eszena honetan, baina gu egia esan, begiratu behar ere, zer egin zuten gainerako antzezleek, ze gustatuko litzaiguke denak hemen izatea, baina beste proiektu batzuetan ari dira lanean, eta horregatik, ez din izan dira etorri. Ipuin honetako pertsonaiak hemen daude ez importanteena delako, baizik eta egokitu egin zaigulako horrela, eta horregatik, oinarratu geha, alderdi sexualean, baina ez da horregatik ulertzen didazue, berba da, hori da, entzuna izuena, baina alde egin du, orain. Barkatu, beste ipuin batera pasatuz,
hemen hori hartzen badago. Kontatuko didazu nola egintzen neraben kontakizuna eta zergatikan isten duen ipuina horrela. Ze uste dut irekiena dela, hau da nerabeen ipuina. Liburuan, neska etzen musulmana eta etzen beltza ere. Baina famili batetik zetorren non ez zuten Eguberria ospatzen, hori zen oinarri komuna biontzat. Baina nik eskuak libre nituen ipuinak pixka bat moldatzeko. Beraz, erakutsi egin nion egileari, eta iruditu zitzaion ideia oso ona zela. Hau da, beste erlijio hau sartzea gure gizartean. Hau da, protestantea sartzea. Eta aurrekin lan egitea benetan zaila da, nerabekin lan egitea ere, bai. Oso ondo dago funtzionatzen duenean, oso inozenteak direlako, xaloak direlako, baina nik uste dut, mutilak neska maite du, eta gezurra esaten ari da neskaren gana hurbiltzeko, eta naiz eta desagertzen ari dire, nesta bera ez den agertzen bere etxeko Eguberri afarirako ikusi egiten dute urrunetik teleskopioaren bitartez. Uste dute nolabait oso harreman estua mantentzen duela bien artean, eta baita ere ikuspegi bat, hau da zer egin dezakezun zure bizitzarekin, nola aurkeztu dezakezun filma, beraz niretzat da bizitza amaitu gabe bat, ez, umearena ere bai, noski jaio egiten dela, beraz niretzat oso atsegina izatzen horrela amaitzea telatu batean. Ematen du, bai, irekia dagoela, noski. Ez naiz gehiagoz gogoratzen zegertatzen den liburuan, baina, momentu batean bota egin behar duzu liburua eta egin behar duzu zuk sentitzen duzuna eta zure historion bihurtu behar duzu ipuina. Beraz, bai, hori izan zen nik ere nuen ikuspegia. Eta baita ere bizitzaren adin hori pantailaratzeko, gazteen bizitza adierazteko modua. Nire semea, nire azken filman, nahi dute futbola jokatu noskita nire semek ez dute filmetan agertu nahi. Beraz, moldatu ginean txartelak lortzeko, Real Madrid eta Real Sociedad ikusteko etiketak erosi genituen beraia izinea, ez ze gazteena galdetu nion nire seme zaharrenari adin beretsua du, filmeko personaren adin beretsua du, Anton du izena, nahi alduzu, nahiko zenuke, baina hau egin behar duzu, segun elkarrizketa asko daude, eta lehiatu egin behar duzu, eta berak esan zuen, baietz nahi zuela probatu, egun osoan iratetik zegoen, eta esan nion historio osoa zeintzen, eta pozik zegoen denbora guztian amaiera arte, eta esan nion hor, telatuan, amaieran musu txiki bat eman behar diozun eskari. Eta begiratu zidan, eta esan zidan. Bat aldatu zen. No fucking way, ez da pentsatu ere, ez dut egingo. Eta etzen ezabidea gehiagorik egon. Beraz, hor ambivalentzia bat dago, ez? Berarekin hitz egin nuenean, bai, jende, gaztea horrelakoa da. Hau da, aukera horiek ematen dizkizute, eta neska, beti mutila baino 2 urte zaharragoa da, noski, askoz ere helduagoa da. I think I like that story because Asko gustatzen zaite historia hori, ze gogorak hartzen dit lehen amodioarei buruzko film bat, hau da, purutasuna, garbitasuna, berak neska impresionatu nahi du, eta esan ere berak ez duela Eguberria ospatzen, oso polita iruditzen zait.
Bien, ¿alguna pregunta más? Galdera gehiago? ¿Questions? Muy bien, pues muchas gracias a todos. Eskerrik asko. Eskerrik asko denoi. Eskerrik asko.